garai ez egonkorrak bizi izan dituzula uste duzu, nekatu zara une historikoen segida etengabeaz, ez zaizu ziur asko arrazoirik falta. Baina zoritxarrez, ez gara garai zalapartatxuak egokitu zaizkien bakarrak ez da gutxiago ere. Hannaharen filosofoak esaterako, nazismoa, bi mundu gerra, errusiari daultza, masagizartearen garapena eta bomba atomikoa ezagutu zituen 20. Mendean. Garai ilun hoiek ulertzeko aleginak gidatu zuenaren pentsamenduaren bilakaera, eta gaur egungo mundua ulertzeko ere, pentsalari ezinbestekoa da. Nortzen ordea Hannaharen? 1906an jaio zen Hanoverren Alemanian, jatorri judutarreko familia jaso eta jantzi batean. Oso txikitatik antzeman zuen judu izaera horrek desberdintzen zuela. Eta etzebilen oker, bere bizitzaren eta pentsamenduaren garapenean erabaki horra izango zen. Friburgoko, Marburgeko eta Heidelbergeko unibertsitateetan ikasi zuen garaiko hainbat intelektualekin batera. 1933an Parisera egin behar izan zuen ihes, nazismoa Alemaniako gobernuaren jabe egin berri baitzen. 8 urte egin zituen Parisen, bigarrenez erbesteratu zen arte. 1941an New Yorkera jo zuen bere bizitza berrera ikitzeko aukeraren bila. Pixkanaka aurkitu zuen bere lekua, garaiko zirkulu intelektualetan murgildu zen, unibertsitateko irakasle izan zen, eta bertan argitaratu zituen bere lanik esanguratsuenak. 1965ean hil zen, gerra hotzean. Bizitza gorabeheratsu horrek bere lanetan izandako oihartzuna nabarmena da. 1951an plazaratutako totalitarismoaren jatorria lana aztertu besterik ez dago. Totalitarismoen agerpenean parte hartzen duten elementuak ikertzen ditu bertan. Hiru atal edo aztergaietan banatu zuen lana. Antisemitismoa edo juduekiko gorrotoa, imperialismoa eta totalitarismoa. Arenten ustez, lehenengo biak dira lehen mundu gerrak utzitako egoera sozioekonomiko kaskarrarekin batera totalitarismoaren aitzindari. Totalitarismoaren sintoma eta egiteko moduak ere aztertzen ditu. Totalitarismoak ikuspegi bakar bat inposatzen du, gogoetarako eta adierazpenerako gaitasuna zapaltzen du, eta eztabaida eta ekintza politikoa anulatzen ditu. Arenten iritziz, totalitarismoa ez da menderatze modu berri bat soilik, politikaren deuseztapena ere bada. Horregatik, Hannah Arendtek eskubideen askatasun politikoaren eta protesta mugimenduen garrantzia azpimarratzen du. Gobernu totalitarioen ezaugarriei ere begiratzen die liburuan. Honakoak dira batzuk. Lider bakar eta ahal guztiduna dute. Erregimena justifikatzen duen errelatoa dute. Gizabanakoak sailkatu eta mailakatzen dituzte. Propaganda eta izuaren bidez dominatzen dute. Individualtasuna, anistasuna eta autonomia suntsitzen dituzte. Bizitzaren eremu guzti-guztiak kontrolatu nahi dituzte. Adierazpen eta prentsa askatasuna deuseztatzen dituzte. 1948an argitaratu zuen lanak ere, eman zuen zeresana. Giza kondizioa jarri zion izena. Bizitza aktiboa kontzeptua garatzen du bertan, totalitarismoak eragindako desintegrazio politikoa ulertu nahian. Oinarrizko bi bizimodu bereizten ditu Arendtek, aktiboa eta kontemplatiboa, eta bi hoien artean aktiboari erreparatzen dio lan horretan. Idazlanak hiru atal ditu, eta hoietan bizitza aktiboaren jarduerak aztertzen ditu. Lana, bizitzaren beharrei erantzutean zentratzen dena. Ekoizpena, objektu iraunkorrak ekoizteaz arduratzen dena. Eta ekintza, edo besteekin eta espazio publikoan egiten den jarduera, askatasunaren garapena dakarrena. Hirugarren hori da totalitarismoak deuseztatzen duena. Ekintza ez da mugatzen jarduerara. Ekintza eta hitza lotuta daude. Horregatik, hoien bitartez, nor garen erakusten dugu eremu publikoan. Gizakiaren ezaugarri bereizgarria da, eta hiru baldintza bete behar dira garatu ahal izateko. 1. Gizakiok berdinak eta anitzak garela onartzea. 2. Adierazpen askatasuna. 3. Mundu komunaren babesa. 1961an bizitakoa mugarria izan zen Arendtentzat. The New Yorker aldizkariak bidalita,
Jerusalemen izan zen Adolf Eichmann funtzionario naziaren epaiketan. Nazismoaren sarraskien erantzuletzat jo eta heriotza zigorrera kondenatu zuten. Bi urte beranduago, liburua argitaratu zuen Arendtek kasu hori arakatuz. Bertan lantzen duen ideia honakoa da. Nola izan gaitezkeen hiltzaile, ala garenik sentitu gabe ere. Gaizkiaren utxalkeria kontzeptua erabili zuen horretarako. Bere hitzen arabera, naiz eta gaizkia egiteko motivaziorik ez izan, kritikotasun eta pentsamendurik gabe jokatuz gero, gaizkia egin dezakegu. Eichmannen kasua bera da horren erakusle. Epaiketan adierazi zuen aginduak bete besterik ez zuela egin. Benetan hala izan bazen, egindakoaren erantzulea ote da? Arendten ustez bai. Haren ekintzen gaineko hausnarketa falta hori baita hain zuzen, Eichmannen krimenik handiena. Kritikotasun falta hori da bere hitzetan, totalitarismoek bidea egitea baimentzen duena. Masa kritiko baten arinkeriari esker, iritsi zen Hitler Alemania nazismoa ezartzera. Politika eta gezurra, gezurra eta politika. Bien arteko harremana ere aztertu zuen Arendtek. Bere azken liburuetan, gisa honetako gogoetak biltzen dira. Politikak ez du egia estimatzen, eta batzuetan egia esatea jarrera antipolitikoa da. Politikariari, batez ere bere boterea inposatu nahi duenean, bere aldeko errealitate bat komeni zaio. Helburu horri begira, egiak beti jarriko dio oztoporen bat. Zein iusen garaian bizigarenez, oso eztabaida garaikidea dau ere, ezta? Hori guztia eta askoz gehiago da pentsalariak utzitako ondarea, eta hori guztia eta askoz gehiago da Hannah Arendt. 20. mendearen gorabeherak ulertzeko, helduleku ezinbestekoa.